Bizibirita, bero zabali, belarri lente, dagoan itxita, kristetan da, nire ikuinaren ordua, umetxatu besoa, eta izei txiki, fuerte. Ez dizut entzun berriro, izei txiki. Bazein behin, txori txikitsu bat. Egoa apurtuta zeukan eta zinzuen egan egin. Eta txoritxo zegoen triste, ezta? Fuerte. Oso tristen dago. Gizartea. Negua etxean zegoen. Eta txoritxoa ez zeukan etxerik oizetatik babesteko. Ez? Tipitapa, eta txoritxikia urbildu zitzaio bizarra zegoen tokian. Utziko hori kasuzatzen dagoan. Utziko zartzen aizeko eta bizarrak izan zion. Ez eta bizarra dola zegoen txoria. Bizarrez, triste. Tipitapa, hasta ñondoraino urbildu zen gure txoritxoa. ¿Hasta ñondo formó? Puede, ¿hasta ñondo formó? Chico dirá su lectura. Chico dirá su lectura después, ¿no? Chico dirá su lectura. Eta gaztañondoak izan zion. Ez. Oi, gizarroa, triste txoritxoa. Izei batek egin zuen topo txoritxoa, eta? Galetu, izeiari. Izeia. Txiko zidatu leko. Eta izeiak ezan zion. Eta txoritxoa sartu zen izei barruan eta hori bilizen jolasten, odor adarren artean, ostoen artean, eta denbora pasatu hola. Zendatu egin zen txoritxoa, eta atira zen izeetik, egan egiten, eta, egan, txoria zeruan, eta berriro ere egatu zen udazkena eta negua eta txoritxa joan zen. Eta agur izaia. Berriro, agur izaia. Da, orden urte arte, agur. Eta bitartean, udazkeneko aizea ailegatu zen. Eta erazeleratu zuen udazkeneko aizeak. Utze egitea nori. Nori utze egitea. Erabaki zuen zuaitz batzuen ostoa botatzea eta zergatik. Txarto portatu zirelako, txoriarekin ez da, urbildu zitzaion Lizarrari eta esan zion. Txarto, Lizarra. Eta udazkeneko aizea, Lizarraren ostean, pirinfaran lurrera bota zuen. Urbildu zitzaion gaztañonari eta zegin zuen. Eta gaztañonaren ostean, hausi zizkazkion. Eta urbildu zitzaion iziai eta zantzion. Fuerte.
Eta, momentu horretitik aurrera, izeia, ez zuen inoiz ostorik galdu. Ez udazkenean, ez neguan, ez udan, ez udaberrian, ez da? Eta hori bazan, ez bazan, zagardila, kalabazan, eta atera dadila, no? Kantuziko, lazan, kukua, kukua, itzenau amaitu da. Datu zaizu, Guatzaro bero bat ordu, venga, aita, eta gurtu, venga, txalo, gurtu, eta eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko, a ver, Lizarra, eskerrik asko. Venga, eta, Venga, hori beste txanda